gure ingurua zaintzen. Gero, azkenengo egunean bakoitzak bere izara hartuko du, kotxetik hartuko du izara berde bat, eta utziko dugu mahai baten gainean, danak batera, besterik gabe, bale? Eta beste gauzatxo bat, saiatu puntualak izaten ekintzetan, hainbat ekintza, ingo dituzue beste talde batzuekin batera. Orduan, danak berandu etortzen bagara, azkenean oso denbora gutxi duzue, jokatzen zaigune ekintza burutzeko. Bale? Zuen denbora da, ondo pasatzeko denbora, orduan, saiatu puntualak izaten eta horrela denbora gehiago mozarete uretan, bai? 12 aurrera, mesedez, izeltasuna, aterpe bata, eta gero jakin argia dugula etxola guztietan, baina plaka solarrekin dijoala argi hau. Orduan, krisketea egunean zehar, mesedez, goian, zapaldi gabe, ondo pasa, eta zeo zer behar baduzue, bakizue. Bale? Eskerrik asko.
broma. Hori ezin da egin. Zuek ez goazte. Paquetes. Pues dago... Yo no quiero seguir aquí. Conte. Eliane begiratzen da zutik. Batzuk geratzen dira. Beste egunean ez. Nori.
Eta windsurfean daudenak begira hor dugu bat. Ez dago inor gehiago windsurfan? Begira, bai, hori. Eta ara izogen. Beti hotz asko dago, baina orain pixka bat beroagoa dago. Yo no sé. Ona da. Tabla. Dios.